Aurten ez ditugu jaiak ospatuko. 2021ko San Rokeak ohi bezala ospatu ahal izateko beharrezkoa da osasuna bermatuko duten neurriak hartzea. Kulturaren aldeko apostua egiten du udalak. Eta uneak eskaintzen dizkigun aukerak baliatuta, ari gara kultura eskaintza lantzen. Baina San Roketan jende pilaketa handiak izaten dira. Eta ondorioz, ez dago baldintzarik hauek egiteko. Gure begirada 2021ko festetan jarrita daukagu. Gogoa ez dugu galdu, eta gure indar guztiak baliatuko ditugu datorren urteko festak hobeak izan daitezen. Arduraz jokatu. Zaindu gaitezen. 2021an berriz ere jarriko dugu Zapigorria lepoan, eta indartsu astenduko ditugu danborra bat ebako martxa jotzea. Zaindu gaitezen. Arduraz jokatu. Zaindu gaitezen. Arduraz jokatu. Festak ekimenak sortzen diguten zirarra datorren urtean indartsuago ospatuko dugu. Arduraz jokatu. Zaindu gaitezen. Elkartasunez eta zentzuz jokatzeko garaia da. Gure herriz harro egoten jarraitu behar dugu. Zaindu gaitezen. Orain arte bezala, herri modeon jokatu behar dugu. Elkartasunez eta elkar zainduz. Elkarrekin indartsu iritsiko gara 2021ko San Roketara. Orduan bai, ospatuko ditugu. Arduraz jokatu. Zaindu gaitezen. Arduraz jokatu. Arduraz jokatu. Arduraz jokatu.